Kaixo ekipo, egun guztioi. Nire izena Jon da, Hernaniko kirolekiko begirana naiz. Eta gaurkoan ere beste koreografi txiki bat ekartzen dizuet, oraingo honetan pixka bat kardioa lantzeko. Gehien implikatuko ditugun muskulatura hanketako muskulatura izango da, eta pixka bat intentsitate altuko koreografi txiki bat ekartzen dizuet oraingo honetan. Espero gustatzea eta divertitzea. Bazen ba! Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love.